Haietan dantzatu super mogoio eta lagunekin egon eta ondo pasatu. Familiarekin egon eta oso ondo pasatu eta barraketan egon. Lagunekin txosnetan egotea eta dantzatzea. Harrera taldearen izenean, gu ere gonbidatu gaituzte pregoia irakurtzera. Eta hemen nirekin dago Mamadu berak irakurriko du pregoia hor, goian balkoian. Esperientzia oso polita da, oso pozik gaude gonbidapenarekin, nolabait gonbidapen horrek bisualizatzen du guk herrian egiten dugun lana. Espero dut aurten denok elkarrekin jai zoriontsuak bizitzea eta guztiontzako espazio segurua izatea batez ere. Azken finean, errespetua eta berdintasuna oinarri baditugu, aurtengo Madalenak benetako jai herrikoiak izango dira. Ondo pasa, hori da beti plano berena. Pregoitxo bat preparatu naiz eta txupinazoa botatzea gustatuko litzaidake. Ohore handia da, noski, eta gainera aukera paregabea da, azken 10 urteotan lan isilean aritu den Arrigorregako inauteri batzordearen lana nolabait ikusarazteko. Azkenean herritik eta herriarentzat egindako ekarpena ospatzea da garrantzitsuena. Aurten, 25 urte betetzen ditugunez, guretzat ohore bat da hor balkoian egotea. 50 urte egon gara itxaroten hemen goian egoteko. Gure pregoia botatzen. Así que super pozik gaude eta gora Madalena! Gora Madalenak! Aupa Madalenak! Gora Madalenak! Gora Madalenak!